Amaia, pues ikusten Eloina zure amaren egoera zein den, nik uste dut egokiena izango litzakela bere atentziorako egoitza batetan ingresoa egitea. Ez dakit zer iruditzen zaizun zuri. Bai, ni ados nago baita ere, egokiena da. Bai, nik uste dut Eloinak ere hori pentsatuko duela. Bai, beretzat hoberena da. Bueno, kaixo, Eloina, esan ditugun elkarrizketa guztien ondoren, bizkatxo bat ikusi dut, zure rutinak eta zure nahiak direla herriarekin kontaktuan jarraitzeko aukera izatea, eta, naiz eta orain agian egoitzara joatea erabaki desun, pizkatxo bat jungo gera egoitzakoekin hitz egitera eta ikusiko dugu nola egin dezakegun zuk zure bizitza proiektu hori ez aldatzeko. Bale? Zer iruditzen zaizu?